batzea gaur Nafarroko Parlamentuen ateak zabaldu izan dira adituen informeak, tortuen inguruko adituen informeak jakinarazteko. Begi honez hartu izan dugula ofizialtasun horren baitan egindako lan saioa. Begi bistan gelditzen da tortura ez dela kasu isolaturik izan, baizik eta sistematiko izan dela, sistema oso baten ardura izan dela. Pozi gaudela zentzortan, zeren, bueno, pentsatzen dugu torturaren afera hainbat urte lurrazpian izanik ere argitzen hasten garela, argitzen goaz. Egia da ere ibilbide oso luzea izanen dela, abia puntu batean gaudela, eta zentzorretan kontrapozizioa badago ere, joan zen ostiralean, Madrietik jasundako ebazpena, iratxe sortaren inguruko ebazpena, non eta 24 urte espetxeko zigorra jorratzen zen berriz, eta horrek eramaten gaitu esatea dela, tortura gaur egun 2023 urtean, mekanismo prozesal bezala jarraitzen dela erabiltzen. Guk hasi gara bide bat, instituzioaren ateak hasten dian zabaltzen, baina aldiz Madrilen gaur egun Euskal Herritarra zigortuak dira torturaren deklarazioen ostean. Orduan horrek islatzen gaitu ibilbidea luzea dela.